Baztango dalak lursail baten enkantea geldiarazi du. Baztanek aurten jarriko du abian bertako moneta. Helburua da 1000 bazkide laguntzaile lortzea 2026 amaitu baino lehen. Nafarroak etxe bizitzaren behatokia jarri du abian, etxe bizitzen merkatuari buruzko informazio eguneratua duen tresna berria. Lourdes Iriondo euskerazko musikaren aitzindaria da asteartean Iruñan Kondestableen proiektatuko den dokumentalaren protagonista. Aste honetan georradar bidezko frogak egiten ari dira Oskuz etxadien Iruñan, lurzatiaren zorupearen mapa bat egin eta aztarna arkeologikoak dauden identifikatzeko. Baztango udalak Nafarroko Foru Ogasuneko zerbitzuak martxan jarritako Elizondoko finka baten enkanteak geldiaraztea lortu du. Baztango udalaren esku hartzearen helburua da lurzorua titulartasun publikokoa izatea eta herritarrentzako etxe bizitzak eraikitzeko erabili ahal izatea. Duela egun gutxi udalak jakin zuen Foru Ogasunak Elizondon lursail bat enkantean jartzeko prozesua hasi zuela. Egoera horren aurrean eta ibarrean gero eta etxe bizitza gehiago behar dela kontuan hartuta, udala berehala jarri zen harremanetan diru bilketa zerbitzuarekin enkantea bertan bera uzteko eskatzeko. Udalaren helburu finka erostea eta bertan etxe bizitza publikoa sustatzea da. Baztan merkatugune tensionatu izendatu zuten iaz eta horrek islatzen du bailarako pertsona askok gaur egun etxe bizitza bat eskuratzeko dituzten zailtasunak. Aldi berean udala dagoeneko hasi da Elizondon 16 etxe bizitza berri eraikitzeko proiektua bultzatzen, kooperatiba baten bidez eta azalera eskubidearen erregimenean. Pasaden astean egin zen lehenbiziko informazio bilera eta interes handia piztu zuen herritarren artean. 100 pertsona baino gehiago joan ziren itzalira. Eta azalpenen ondoren 50 baino gehiagok beren etxe bizitza eraikitzeko kooperatiba baten parte hartzeko interesa agertu zuten. Gure moneta proiektua aurkeztu dute Elizondon 2026an Baztanen eta Oarsoaldean Gipuzkoan erabiliko den tokiko moneta osagarri bat sortzeko urraz erabakigarri gisa. Ekimenak pixkanaka Euskal Herri osora zabaldu nahi du herriz herri. Euskal Herrian 2 urtez lan egin ondoren proiektuak Eusko Jaurlaritzak Ipar Euskal Herrian garatutako eredua hartzen du erreferentziatzat. Europako tokiko moneta garrantzitsuena eta sendoena baita. Gure moneta garapen ekonomikorako eta enplegua sortzeko tresna bihurtzeko asmoz sortu zen, baina baita justizia soziala, transizio ekologikoa eta euskeraren defensa sustatzeko ere. Monetaren ezaugarri nagusietako bat izango da ez dela lurraldetik aterako. Gure moneta bakoitzak euro baten balioa bera izango du eta moneta ofizialaren osagarri gisa funtzionatuko du, baina sortutako aberastasunak Euskal Herrian jarraituko duela eta tokiko ehun ekonomikoa indartzen lagunduko duela bermatuz. Hasierako edapena 2 esperientzi piloturen bidez egingo da Baztanen eta Oarsoaldean. Baztanen kasuan, proiektua bertan Baztango zaporeak, Baztango pensionistak, Elizondoko eskola profesionala, Xorroxin irratia, Baztango udala eta Zedernak Aralur bezalako tokiko eragilekin elkarlanean garatzen da. Helburua da txanpona 2026ko azken hiruhilekoan erabili ahal izatea. 2 lurraldetan gainera merkatariekin, elkartekin eta herritarrekin lanean ari dira moneta onartzeko sare sendo bat sendotzeko. Ondoren Euskal Herriko 7 probintziak hartuko dituen diru bakarra ezartzea da asmoa. Pixka bat kopakatze aldera Baztanen lehenbiziko hazi tokiko moneten inguruko hausnarketaile 2020an hasi ziren Arrasbaztan elkartean bueltan, eta geroztik egira lanean segitu dugula, kasu honetan udalak partaide edo udalaren ekimenez baitere, eta 2024an aukera izan ginen Nafarroako gobernuakin sinatutako hitzarmen baten bidez, Baztanen tokiko moneta bat mugaz gaindikoa izan entzena, hori martxan jartzeko eaze interes bazen neurtzen. Ziren saio diferenteak, baita inkesta bat ere, eta 10 baztandaretatik 7 adierazi zuten atzera interesa mugaz gaindiko harreman horiek estutzeko. Eta baita ere, ehuneko 78 edola, tokiko moneta bat martxan jartzeko balitz, gure erabiltzeko interesa agertu zuen.
Eta hala, udalak segitu du proiektu hau finantziatzen urtez urte, eta aurten aukera izanen dugu berriz ere Nafarroako Gobernuko diru laguntza baten bidez, hitzarmen baten bidez, duden urtera beire, espero dugu udazkenera beire, proba piloto bat martxan batzeko diseinu lanak egiteko, baztango tokiko moneta sortzeko lente oso hauek mateko. Eta udalak bide lagun izaten segituko duela, bai sustapen ekonomiko hortan zinbertzeko dela asmentako urte hauetan, baina baita ere erabiltzaile gisa. Herri gisa ditugu erronka hauek, aitzinera eramateko denen artean udalak ere behar duelako pauso hau. Etxebizitzako Gazteriako eta Migrazio Politiketako Departamentuak etxebizitzaren behatoki berria aurkeztu du. Tresna hori datu ofizialean azterlanen eta aldizkako txostenen bidez sektorearen egoera aztertzeko diseinatu da. Eta horri esker foru komunitateko etxebizitzaren merkatuaren ezagutza hobetuko da eta aldi berean politika publikoen kudeaketa hobea bermatuko da. Webgune berria aurkeztu dute aurkezpen ofizial batean eta bertan izan dira Begoña Alfaro, 3. lehendakariordea eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria, Elga Molina, etxebizitza zuzendari nagusia eta Matias Berman, berrikuntza eta ikuskaritza ataleko burua. Tresna berria etxebizitza merkatuaren inguruko erreferentzi lekua izan nahi da, informazio eguneratua zorrotza eta kalitatezko emateko, politika publikoak diseinatzerakoan eta bian jartzean etengabeko hobekuntza erraisteko. Nafarroan bizi diren pertsona guztiei etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera ematearren. Alfaro lehendakariordeak nabarmendutako moduan datu ofizialak eta beraz fidagarriak izatea ez da gauza txiki bat etxebizitza arloan. Sektorean interesa duten operadore pribatuak eman baituzte merkatuari buruzko datuak eta jakina interes ekonomiko zehaz batzuetara bideratuta egon dira. Behatokiaren webgunean sektorearen adierazle nagusi buruzko informazio zehatza aurkituko dugu bertzea bertze hasitako eta amaitutako etxebizitzak. Etxebizitza babestuaren eskatzaileen erroldan merkaturatzeak eta hipoteka betearazpenak, halaber, alokairu merkatuaren gaineko estadistika jasotzen dira, lanola, merkatu tensionatuko eremuari buruzko datuak. Etxebizitza babestuaren eta libraren alokairua eta administrazioak emandako laguntzak. Izan naizun operako abeslaria oso abots politia zeukan eta ikasketak egin zituen. Iruñeko udalak eta Nafarroko Ateneoak 3 hilean behin antolatzen duen euskarazko kultur programazioaren barruan asteartean gaur azken jarduera eginen da Kondestable Zibiboxean. 7:30 aurrera, Lourdes Iriondo Ezgera Alferrik pasako dokumentala proiektatuko da euskarazko musikan aitzindaria eta euskal kulturaren transmisioan erreferentea izan den emakumeri buruzkoa. Sarrera libre izanen da toki guztiak bete arte. Inxe Mendioroz Ibañezek zuzendu du dokumentala eta Idoia Garcés Aldazabal da gidoilaria. Ekoizpenak 2025ko Donosteko Zinemaldiko Zinemira sailan parte hartu zuen. Lourdes Iriondo ez do Kamairu mugimendu abangoardistaren sortzailetako bat izan zen, etaren abestiak Bakarka zein Xabier Leterekin edo beste artista batzukin batera 60. eta 70. hamarkadetako memoria kolektiboaren erreferente bilakatu ziren. Berdintasunaren ikuspegitik ere aitzindaria izan zen, emakume sortzaileak esparru publikoan kokatzeko gaitasuna izan baitzuen, eta aldi berean euskarazko haurrendako literaturaren esparruan funtsezko ekarpena egin zuen. Proiekzioaren ondoren solasaldi bat eginen da Inxe Mendioroz zuzendariarekin. Zinemagile kamerari eta muntatzaile gisa aritu da lanean, Beirada izenpean. Iruñeko udalak Iruña bizi berritzen SA enpresaren bidez georradar bidezko prospekzio lanak abiatu ditu aste honetan. 110 etxadiko Nabarreria kaleko oskuz eraikin zarra zegoen tokian, 1000 metro karratu inguruan. Esku hartzea eraikina 0 kotara eraisteko egindako lanak baliatuz bultzatu da. Udalak zorupearen balio arkeologikoa ezagutzeko interesa baitu, aurretik gunean egindako indusketen arabera azterketa eremuak erromatarren aurreko
Pompeloko nukleoa eta Goi Inperioko garai monumentalera bitarte izandako bilakaera argituko lituzke. Hiri erromatarreko foroak hartzen zuen eremuarekin bat etor zitekeela uste baita. Halaber, Erdi Aroko, aro modernoko eta aro garaikideko aztarnak aurki litezke bertan izan ere etxadien barruko aldeak dinamismo handiko espazio dira. Putzuak, siloak, putzu beltzak, artisau espazioak, baratzeak eta abar bai daude bertan eta estratigrafia konplexua zorro ditute gune hoiek. Gainera bizimoduetara hurbiltzeko aukera ematen duen kultura osagai ugari pilatzen da etxadien barrualdean. Georradarren emaitzetan anomalia nabarmenak hautematen badira, hurrengo urratsak unean uneko laginketa eta zundaketa arkeologikoak egite izanen da, egon litezken aztarnen izaera egiaztatzeko. Emaitzen arabera irismen handiagoko kanpaina arkeologiko bat antolatu liteke bertan, beti ere, Pianako Printze instituzioekin koordinatuta. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indar berriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurren matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9-tik 13. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea, oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa, administrazio kudeaketa, erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimendu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa.